Bueno, egunon guztioi, mila esker etortzeagatik. Eta beno, gaurko egunari hasiera emango diegu, modu simboliko batean, data simboliko batzuetan, baina simbolikoaz haratago badauka sentimentu bat eta badauka etorkizunerako begirada bat ere. Esan behar da, atzoko, gaurko eta betiko fasismoaren aurka eta eraso imperialisten aurka, gaur ekitaldi bat antolatu dugula, bai askapena erakunde internazionalistak eta bai ahaztuak ekere. Gaurko asmoa zen, egitarauari hasiera emateko, hemen, arbolaren aurrean, puntetxean, garai batean duela 76 urte, bai miliziano eta bai gudariek, sinatzen zuten konpromezu hori berestea, modu herritar batean, baina, bueno, pentsatu dugu, jende gehiago izango denez eta modu herrikoian edo herritarrean egin nahi dugunez, ondoren, ordu batetan izango den ekitaldian egitea hori. Beraz, eskuorriak izango dira, eta aukera izango da, konpromezu hori duela 76 urte, gudari haiek, borrokalari haiek, eta duintasunaren alde, lanean aritu ziren haiek egin zutena, berresteko, baduelako oraindik ere gaurkotasuna, eta etorkizuna begira beharrezko ikusten dugulako haiek hartutako konpromiso hori, errelebo hori gaur egun berriz hartzea, ezta. Beraz, sarrera honetan esan, 12:30, Udaletxe plazan, emango digula hasiera manifestazio bati, erasori imperialistarik ez Gernikan ezin nun, izan ere, Gernikakoa duela 75 urte izan bazen ere, kontuan hartu behar dugu, gaur egun eta urte hauetan, hainbat izan direla zapaldu dituzten herriak, gisa horretako bombardeo bidez eta zibilen kontrako erasoen bidez, beraz, gaurkotasuna ere badauka, ez bakarrik gogoratzea Gernikan zer pasa zen, baizik eta gaur egun ere, o Palestinan, edo Iraken, edo Afganistan, edo beste hainbat herrialdetan gertatzen dena, ez dela berriz gertatu, ez da. Ondoren, ordu batetan ekitaldi bati emango diogu hasiera eta bertan, guzti hau kontutan hartzearekin batera, nahi genuen baita Brigada Internazionalei omenaldi batekin. Eta bertan, hiru pertsona, hiru gudari, etorretako gudari, omenduko ditugu, batetik Fritz Tepitsch zoritxarrez duela denbora gutxi, duela bi hiru hilabete biltzena, 17 urte zituela Bilbora etorri zena borrokatzera euskaldunekin batera, bestetik Nino Nanetti ere omenduko dugu, bera italiarra zen, Boloñakoa, eta zailan zauritu zuten 1937, eta zauri horien ondorio ziltzen. Eta azkenik Felipe Matarranz ere omendu nahiko genuke gaurko egunean. Ondoren, bazkaltzeko aukera ere izango da, eta pixkat animatu batzuek ere parte hartzera, eta ondoren bazkal ostean, ingo da, bai memoria historiko eta bai internazionalismoarekin zerikusia duten abestiak kantatuko dituzten, talde bat horrelako, Salvador Ramor eta Gabriel Ortega. Bueno, kaixo egunon, eta ongi etorri menaldi honetara etortzagatik. Urtero bezala, bihotzak eta oroimenak ekartzen gaitu behin eta berriro Gernikara, han izandako sarraski horri omenaldi bat egiteko, ez da. Eta nik uste nahiz eta pilo bat errepikatu izan, berriro kontatu behar dugula zer gertatzen zen eta nolakoak ziren, eta noraino iristen ziren bombardeoak, ez da. Bakarrik hori 1937ko apirila hartan, Bizkaian soilik 9 pertsona baino gehiago hil ziren bombardeoen bidez. Nik uste dut adibidez 50 urteko borrokan ibili garela eta ez da inbeste hildak horik izan, eta nik uste dut bakarrik apirila hartan gertatutakoak markatzen du historia oso bat gure munduan, eta hori kontutan hartu gabe frentetan gertatzen zena eta militarizaziotik aparte. Esan nahi dut, bakarrik bombardeoak izan ziren terriblean. Pentsa dezagun hori. Bombak pisatzen zute 250 kilotik 500 kilotara. Sortzen zuten izua izugarria zen. Eta hori hain zuzen ere zen fasistek nahi zutena. Hai, adiez Gernikan ez zegoen helburu militarrik. Asuntua zen, helburua zen soilik jendea izutzea. Jendea etxerik gabe geratzea, etxeik, jende ez jakitea zer egin behar zen. Eta orduan, atera ziren hemendik ahal izan zuten bezala. Eta nik uste dut, hori berriro gogoratu behar dugula, eta horregatik nik uste dut etorri garela, eta etortzen garela urtero Gernika honetara, hori gogoratzeko. Baina, karo, hor, borroka hartan, karo, alako injustizia krudelkeria ikusita, jendea apuntatzen zen, en masa, esan nahi dut, 2-4 hilabetan 40.000 gazte apuntatu ziren defendatzeko
euren lurraldea zarrazki hori ekiditeko, egia zateko, laguntza izugarria, bueno, laguntza handia izan genuen atzarritik, eta hor, Naneti, Tepitz, eta gehiagoiko internazionalistak ibili ziren hemen, bueno, gure herri txikiari laguntza bat ematen. Eta nik uste dut hori, irurogei urte, irurogei tamar bost urte pasata gero, oraindik, ez dakigu oso ondo, ez dakigu, zentsuk izan ziren, bederatzirien hildako hori. Zan, benetan, gaur egun ez dago zarrenda bat. Ez dago, zan edo, zentsuk izan ziren, nongoak ziren, zentsuk ziren, ziren, Andrea, zentsuk ziren, ez dakigu hori. Eta nik uste dut, eskatu behar dugula alde batean, hori, astuak eta dut, alde batean, egia jakiteko zentsuk izan ziren, zentsuk ziren iburse bere aita, zentsuk ziren euren ideologia, zentsuk ziren euren bizitza, hori ezagutu behar dugu. Gero justizia, ezin dateke gauza hau geratu, horrein dagoen bezala. Bueno, pasatu da, amnistia bat egon da, gauza hori preskribituta daude. Ez, egin gara justizia, eta kalte egin zutena, eta altzamendua burutu zutena, jaso behar dute euren zigorra. Guk jaso izan dugun bezala. Eta gero, ez da bakarrik erruduna izatea, baizik, eta kalte ordaina. Kalte ordaina izan daiteke mila modukoa, baina alden batean edo bestean egin behar dute kalte ordaina, baz izugarrizko kalteak egin dizu. Eta nik uste dut, berriro ere, segitu behar dugula eta aurten eta datorren urtean, eta sortu behar dugu herri mugimendu bat gure memoria errebilitatzeko, gurea delako. Eta ez diezagutela kendu. Eta gogora dezagun, hau gure historia dela, eta historiarik ez duen herria ez dauka etorkizunik.